musika talde bat aukeratu beharko banu, aste bakoitzean esango nizuke musika talde ezberdin bat, baina aste honetan nahiko topera nabil Bleachers taldea entzuten. Hau da Jack Antonoff ekoizlearen taldea, tipo hau aritu da ekoizpen lanetan, Lana Del Rey edo Taylor Swift bezalako artistekin, eta ez dakit, iruditzen zait, haien musika oso energikoa dela eta egiten dute gauza nahiko klasikoa, baina aldi berean oso fresko sentitzen dut, orduan, aste honetan esango dizut Bleachers. Beitu, disko bat aukeratu beharko banu, esango nizuke Willy Colon eta Héctor Lavoren Vigilante. Nahiko obsesionatuta nabil salsarekin azken aldian, eta bueno, niretzat duplarik magikoena salsa mugimenduan da Willy Colon eta Héctor Lavoe. Eta hau da elkarrekin egin zuten azken diska. Eta nire ustez nabari da, heldutasun puntu potente bat duela, ez dakit estetika asko gustoko dut, albumaren portada, baita ere ekoizpena eta dana iruditzen zait pasada bat, eta diska laburra, baina asko gozatzekoa. Esango dut Shaderen Kiss of Life. Asko konektatzen dut Shaderen musikarekin, eta entzuten dut bereziki gauetan. Heltzen naiz lanetik etxera, eta orduan behar dut momentu bat lasaia, baretzeko, desazeleraziorako momentu bat, eta jartzen dudanean Shaderen musika bihurtzen da Shaderen momentua, orduan. Shaderen Kiss of Life esango dut, eta bat beharrean bi abesti esango ditut, eta aipatuko dut niretzat munduko abestirik politena, dela Donny Hathaway, Someday We'll All Be Free. Letra bat aipatzekotan, aipatuko nire herriko talde bat, Leioako talde bat, sistemak arriskutsuak dira, da taldea. Abestiaren izena ez zena da, eta abestiaren leloak esaten du, udazkenak ekarriko du erreferente berriren bat, eta neguak eramango du behar bada. Leioa aztar jarriko naiz topera, eta Leioako musikari bat aipatuko dut, Amaia Miranda. Ez dakit, asko miresten dut bera musikari moduan, eta sakontasun handia du egiten duenak. Eta baita ere aipatuko dut abeslari bat, Asotx eta Mamu taldeetan izandako Jokin, ez dakit. Miresten dut abeslari moduan eta baita ere idazle bezala. Beraz Jokinekin joango gara. Musika gehien bat streaming plataformen bidez entzuten dut. Eta orain viniloarekin nabil bueltaka, baina pizka bat por el postu. Gehien bat esan barko dugu streaming plataformetan entzuten dudala. Beitu, jotzeko leku oso on bat Kanboko Emaitza Gaztetxea. Duela aste pare bat egon ginen bertan jotzen, superondo tratatu gintuzten orduan Kanboko Emaitza Gaztetxea esango dut. Ikusle bezala niretzat tokirik politenetariko bat beti izan da Bilboko Kafean Txokia. Aura berezia du toki horrek eta horregaitik ere emango dugu hor gudantzaren azken kontzertua, promo pizka bat egingo dizuet. Ekainaren 21 izango gara bertan, gure azken kontzertua ematen eta toki berezia ikusle bezala eta musikari bezala baita ere, Kafean Txokia. Beitu, kontzertu berezi bat izan zen Ezra Collective taldearena, 2023ko Donostiko jazaldian, Zurriola hondartzan izan zen eta kontzertua hasi bezain pronto, hasi zen euria egiten topera, eta hor gelditu ginen guztia emoten, euripean, eta ez dakit, oso kontzertu erromantikoa izan zen niretzat. Ez dut guaiarena egingo eta egitan hitz egingo dizuet, nik eskatu nuen lehen diska izan zen Los Serrano telesaian agertzen zen Santa Justa Clan taldearen diska. Gurasoi eskatu nien, oparitu zidaten eta a toda mecha alto temazo betirako. Erosi dudan azken diska izan da larunbat honetan, vinilo bat izan da, Bob diskak izeneko denda baten Baionan, eta da Ella Fitzgerald eta Louis Armstrongen Ella and Louis. Klasikazo bat.